Euskal Herriko Bertsolari Elkartearen batzarra Donostian. Bertsolaritzaren lehena eta oraina uztartuz, Bertsolariak batuz, Bertsolari Elkartearen batzarra Donostian. Ekainaren 18an, Corpus egunez, Donostiako Udaletxeko pleno aretoan. Izan zaitez zu ere Bertsolari Elkarteko partaidea. Zatoz Donostiara, ekainaren 18an. Bertsolari elkarte honen osaketa moldatu nahirik ibili garen talde honen izenean, Donostiara udaletxeko batzar areto honetara etorri zareten guztioi beraz, eskerrik beroena. 148 boto izan dira guztira, baiezkoak 144, zurian 3 eta bat balio gabe. Noski baiezkoak lehendakari hautagai bakarra zenez, Imanol Lazkanorentzat izan dira. Bertsolaritzaren etorkizuneko potzu edo ozein beltz honetan zenbat busti nahi dan hainbat ur baitago. Bedi guzia bertsolaritzaren eta gure hizkuntzaren onerako. Horiek galdu ezkero Euskal Herririk ez dagota. Geure indarra ager dezagun, eduki gabe gordia, denen artean bultza dezagun, bertsolaritzan gurdia. Duela 25 urte, ekin genion ibilbideari areto honetantxe, geu gazte-gazte eta elkarte sortu berri bat eskuartean, bertsolari elkartea hasieran, bertsozale elkarte bilakatuko zena, azertu handiz, bertsozaleen protagonismoari esker iritsi garelako gaur gauden honetaraino. Baino bertsozale horiek ez bakarrik bertsozale elkartekoak, baizik eta, esparru zabalekoak, herrietako festetan antolatzen, bertso eskolei tira egiten, eta guztion artean esango nuke nik bertsolaritzaren, gurdi hori, Lizason bertsoan agertzen den hori, dagoen lekura ekartzen asmatu dugula. Eta etorkizunean ere bide berari eutsi beharko geniokela. Oraindik bagerala balda da testigu. Itxaropen bat bezala zen, herrian pizten zijoan, pixkat, herria ahoa zabaltzen hasi zen, frankismotik, zetorren, diktaduraren menpeko astuntasun hura pixkat bizkarretik kentzen hasi zen jendia, eta zerbait esan nahian jende aurrean, eta orduan bertsotan pixka bat ematen genuen honelako txispatxoren bat edo beste, jendiak, oso asko estimatzen zuen. Eta garai baten inork ez zuen imaginatuko bertsolaritza hain kaletar bihurtu zitekenik, eta iraungo baldin bada, hori nahitaezkoan, baserria egia hankaskola joan baitik gehiena zoritxarrez, eta orduan, bertsolaritza kaletartze horretan bertso eskolari erantzi baldin bazaio ere, zea hori, bertso eskola baino lehenago eman zan pausu honetzako, 70 hamarkadako izenuan garrantzitsua, kaletarra ere konturarazteko, baina bertsolariek, zer gauz esaten dituzten. Bertsoaren, eduki politikoa, hori bertsolaritza beti bere aldean izan du. Guk behar bada eta Lopategik eta Azpillak bereziki nire aurretik eta ni apaiza nintzenean ere, ez zitzaigun burutik pasa ere egiten, gai politikoak ez genituenik, bertsotan sartu behar, horiek ziran bizi genituenak, horiek sentitzen genituen. Guk bagenekien toki askotara joten ginenean, eramaten gintuztela holako zerbait entzun nahi zutelako. Aurrean jendea nola estimatzen zuen holako zera, holako ikutuak, garbi ikusten genuen eta. Geuk ere sentitzen genuenez, giro ederrian joaten ziren gure saioak, eta jentiak estimatu beti. Eta askotan, edozein tabernatan ez ginen horretan hasiko, baina plaza bat aurkitzen genuenean, guk geure mezua botatzeko aukera hori ez genuen propio horregatik bereziki egiten, baizik horixe ateratzen zitzaigulako. Baina politika bertsoaren tradizioan oso funtzean eta oso sakonean izan da betidanik. Eta gu gazteenak ginen orduan, da hor gebiltzanak eta pixkat lotsagabe xemarrak eta arriskatu egiten genituen, da 3-4 multa izan genituen da. Gero horri eransten badiogu, Arrasate aldien, goikoleak eta egin zuten lan hura bertso eskola egin da bar, handik atera joan Sarasua anaiak eta Itzarzelaia eta Arantzazu Loidi eta hola sail bat, eta bertso eskoletan hasi joan lan egiten nahiko serio. Ahalmeneko bertso eskola sortu zen guraso batzuen ekimenez. Hiru aita bertsozale elkartu ziren ikastolako beste ekintza, eskolaz kanpoko ekintzen artean, bertsolaritza ere jartzeko ideiarekin. Irakasleak ziren Patxi Goikolea, Juanito Akixu eta Xanti Iparragirre. Nik esango nuke bakoitza bere rolarekin edo bere eginkizunarekin, ezta? Eta gero Amuritzak kartzelan nuan garai hartan, eta Amuritzak lan izugarria egin zian kartzelan, bere rima hiztegi hura eta abar, eta horrek eman zuen berriz laurogeiko hamarkada inguru horretan, bultzada izugarria bertso eskolei. Eta bai, Patxik ordurako, Amurizaren berri eta Amurizaren lanaren berri, transmititu zigun. Da pixka bat bere lana ere nik uste dut hortik abiatu zala, ezta? Ni kartzelan gauza on bat aurkitu nuen, denbora. Beste guztia ez zen ona, baina denbora bai, eta denbora hori betetzeko, bertsolaritza izan zen, nire gairik handienetako bat. Orduan, bertsolaritzari buruz banuen halako intuizio bat eta kasi ziurtasun bat ere bai, errima aldetik, bertsolaritzak ez zuela hizkuntzak zezakeen guztia baliatzen. Hori batetik, bestetik, ikusten nuen, bertsolaritzari buruzko mito hori, berezko kontu hori, izan behar zuela nahita ez metodoren bat, zerbait, modu bat egon behar zuela irakasteko beste gauza eta arlo guztietan dagoen bezala. Orduan, materiala kartzelatik ekarri nuen, eta gero, ez nuen besterik egin, jendeak eskatzen zidan lekuan, material horixe eman eta gainera, jendearen ekarpenez, osatzen joan. Lehenago balda bezala, gaur belodromo zabala, ez da azaña makala. Nire agurrean entzun duzuen bezala, 86ko aldakuntzarik handiena, horrela behintzat vistosoena izan zen Baldatik belodromora pasatzea. Orduan Baldan, pare bat, 3.000 sartzen baziren, belodromoan 7.000, 8.000 sartu ziren. Orduan entzule aldetik izugarrizko gorakada izan zen. Entzule aldetik bakarrik ez, bertsolariek ere txapelketa hartan askoz parte handiagoa eta ugariagoa izan zen, gazteak asko agertu ziren, eta hori guztia etorri zen batez ere bertsolariok geuk erabaki genuelako artean Euskaltzaindiak antolatzen zituen txapelketak geuk antolatzea. Guk ordura arteko antolatzaileari, Euskaltzaindiari eta euskaltzainei eta gurekin bildu zirenei ez genien beste munduko ezer eskatzen, eskatzen genien puntuazioa ikusteko, jakin nahi genuela nola eta ze puntuatzen zuten. Guk bertsozaleentzat eta publikoentzat kantatu nahi genuen, ez epaileentzat, eta hori zan pixka bat ikusi nahi genuena, ez. Gu orduan, ni behintzat Tolosako bertso eskolan nenbilen, Peñagarikano genuen irakaslea, eta bagenun horren ezin ulertu horien berri bagenuen egunkarien bitartez. Hala egun batean, heldu zitzaigun bertsolarien deialdia, bertsolariek deitu zioten, nolabait bertso munduan, bertso eskoletan, antolaketan zebilen jendeari, eta hala, Tolosako bertso eskolatik, ordezkaritza bidaltzea erabaki zan, Loiolan konbokatu zen bilera batea. Eta hala heldu nintzen ni bertsozale, orduan bertsolari elkarte izan zenaren bilgunea. Eta guk bertso mundu honetan gabiltzala, Euskal Herri osoan hainbeste jende jator ezagutzen ginuan bertsoen inguru mugitzen zena, eta bertsolaria beti esan diani geu alperre gaitu, baino lana nork egin lezakeen antzemateko begi azkarra, alperre bat izate begi zorrotzekoa, eta gu bagenitxek egin Euskal Herrian zein jende mugitu zitekeen gustora bertsolaritzari laguntzeko. Iñaki Murua, alegia, Gabiritzeko bertsolariekin topatzea, San Miguelen erromeriak konkretuki, Corpus egunean, ekainan zan, eta eskaini nion nere burua esanaz, bueno, laguntzeko prest egongo nintzela, antolakuntzarako, gaitasunen, pentsatzen nuela, banuela, eta nahiz eta berso teknika eta bersolaritzari buruz hainbesteraino ez, prest neola laguntzeko. Bueno, handik gutxi, jaso nuen beren dei bat, esanaz, bilera txapelketan preparatzeko bilera hasi ziela Loiolan, Azpeitin, eta juteko, inbitauta neola. Bueno, ni orduan berso munduari dagokionean Hernaniko berso eskolan ari nintzen. Bersolari izan nahi zuten 8-10 urteko kuadrillatxo batekin, eta bai Imanol Lazkanok hotse egin zidan, erantzuna berehalakoan eman nion eta baiezkoa, oso prest nengoela nere aletxoa jartzeko, nahiz eta bagenekien hor erronka handi baten aurrean gaudela, hutsetik abiatu behar gendulako, eta hutsetik abiatzen zeranean dena egiteko dago. Baina bidean, gogo, borondate eta ilusio handiko jenteakin topo egin gendun, eta gauzak, iruditzen zait kurioso xamar antolatu genitula azkenean. Hasieran, nola ez puntioa zeon, beldurrek, bazien, baina bueno, gero suertatu zen, arian, arian, gauza forma bat hartzen hasi zala, sortu zirela baita ere pertsona batzuk, nola esateko liderazgoa hartzeko kapazitatea izan zutenak, ahala, eta horrek, ekarri zuen, gorpuztea, aurrenengo urratsua, ez, txapelketa izan zena. 96en bukatu zen txapelketa izan zena. Txapelketa da bitarteko bat, bertsolaritza helburu. Bertsolaritza 96ko txapelketa ostean, ordura arte ezagutzen ez zen olatu batek harrapatuta bezala, astindu bat emanda gelditu zen, bertsozale eta euskaldungoaren, ahotan eta begietan eta bihotzetan geunden neurri batean. Eta, antolaketa espektatiba guztiak apurtu zituenez belodromoko ekitaldiak, ondoren zer, eta hor geunden, galduta, nihilismo betean, goien zerue beran lurre, nondik jo zer egin, borondate ikeragarria denok, baina ikuspegia eta etorkizuna usnatzeko gaitasuna, bereziki nik esango nuke eta guztiekiko errespetoz, Jon Sarasuak eta Koldo Tapiak. Horiek ziren pixka bat etorkizunaren bisionario edo aurre ikusteko gaitasuna zutenak. Bueno, ni oso gaztia nintzen, ez, garai hartan, 20 urte bete berri, igual unibertsitate mugimendutan hasi berri, eta nik zerbait gogoratzen baldin badet da Koldorekin egindako bidaiak, ez da? Bilbotik Donostiara edo Bilbotik Zarautza, eta bidaia hortan, hainbat gauza egosten ziala, ez da? Ametsak, igual hasieran bi o hiru pertsonen artean kotxean hitz egindako ametsak, gero poliki-poliki bileretan eta urtean poderioz, forma hartzen joango zianak, ez da? Nik uste gaina nahiko harreman asimetrikoa zala, behar bada nire idea gazteekin, edo nire gazte ideiekin, eta Koldo berri izan garai hartarako ja, bagaje bat eta ikuspegi landuago bat zeukan pertsona, ez da. Prozesu hortan oso garrantzizkoak izan ziren Jesus Murua eta Laxaro Azkunen lankidetza, baina batik bat azpimarratuko nuke Jon Sarasuarekin Bilbotikan joan etorrian elkarrekin egin genituen hainbat eta hainbat ordutako eztabaidak. Niretzat sorpresa ikaragarria izan zen Jon ezagutzea, mutiko gazte bat kazetaritza ikasten ari zena, eta arek zuen zorroztasuna eta intuizioa gauzak ikusteko. Oso eztabaida mamitsuak, bi proiektu genituen mahai gainean. Bata zan proiektu bat nun proposatzen zan bertsolarien jarduna ordenatzea, bere jardun esan dezagun kakotxa artean profesionala pixka bat ordenatzea, plazan banaketa, ligak, idea asko zien mota hortakoak, eta beste zan, proiektu kulturala, ez? Bertsolaritza ardatz zuen proiektu kultural bat, ez noski orain dauzkan zehaztasunakin, baina oinarrian nik esango nuke orduan erabiltzen genituen helburuak edo nahiko hurbila diela orain dauzkagunakin. Orain igual egin ditugu kontzeptualizatu, zehaztu, baina ez ginen oso urruti, orain egiten ari gean lanetik. Bertsolariok, hezigabeko basauntza moduan ginen, bakoitza bere aldetik, oraintxe jaialdi bateko gorabehera kontatzen, oraintxe bilera serio gaien sartuta bezala, nik uste dut, bileretan ohituta zeudenak desesperatuta irtengo zutela eta gibeleko minez. Nahiko bitxiak zian, ez da oraindik ez zegoen elkarte kultura bat, edo bilerak antolatu eta gaitegi bat jarraitzeko kultura bat bertsolarien aldetik, ez da. Orduan gogoratzen naiz, batzuk esperientzia gehiago zutenak koldo eta saiatzen ziala nolabaiteko formaltasun eta estrategia bide bat ematen, eta beste batzuk berriz, afaltzeko ordua bai, eta goazen, da, bai, nik uste poliki-poliki mamitzen joan zala, nolabait estrategia bat eta bide bat, eta hasiera nahiko kaotikoa izan zala. Esango nuke orduan diseinatutako bizkarrezur hura dela gaur oraindikan bere vigentzia osoa edo egunekotasun osoa daukana, ezta? Gu ordura arteko erakunde maitatu bati eta beharrezko bati aurka bezala sortutako elkartea izanik, administrazioarentzat ere gaizki jaiotako ume bat bezala ginen, deserosoa, gure mezuak, libreak zirelako eta direlako, eta edozeini ere, kontuak eskatzeko aho-bizar gutxi. Orduan, horregatik, ateak ireki baino itxita gehiago aurkitu ditugu. Goitik euririk ez dator baina, sustraiak ezen ditugu, sustraiak ezen ditugu. 91an elkarteak seguru aski ilusio gehiena izan duen urte haietan, bertsolari berri asko atera zirelako, Euskitze, Sarasua, Egaña eta abar, eta saio guztietan hainbeste jende etortzen zen euforiko urte haietan, sinistu ginoan, ez zela izango arazorik elkartea aurrera emateko, eta hain zuzen justu orduntxe etorri zitzaigoan, goitik, Eusko Jaurlaritzatiken, agindu, proiektu batzutako dirua nahiko ondo, eta diru horiek gastatu egin genizkin, guk gure ohiturei jarraiki, baina gero ez ziguten eman, peseta bat emateko peseta bat falta, osea, ez ziguten bate bat ere eman. Eta horrek ekarri zidan, oztopo izugarria eta krisi izugarria ekarri zidan, elkartera. 90eko udazkenean, utzi egin ninduten elkartera, bertsozale elkartea zen elkarte batera, nik elkarte hori ez nuen ezagutzen, eta elkarrizketa bat izan nun bertan, artxibo bat abian jarri nahi zutela eta bertsolaritzaren artxibo bat, eta ia proiektu bat egingo nun. Elkartearen eskutik joango zen bertsolaritzaren artxiboa, deitzen geniona momentu horretan, baina ja artxiboa, baina zeo zer arinagoa nahi gendun, eta horregatik baita ere dokumentazio zentroaren kontzeptu hori, Hasieratik ja biltzen gendun guztia erabiltzeko ideia horrekin, eta batez ere, egunero sortzen zen hori biltzeko planteamendu bat egiteko. Ez atzera begira planteatuz, baizik aurrera begira planteatuz. Eta helburua ez da inoiz izan guztia biltzea, baizik errealitatea islatzen duen, errealitatearen ispilua den hori biltzea. Horregatik hasiera batean batzutan, txok egiten gendun, ez modu txarrean, baina bai harritzen ziren batzuk, alegia, baina bertso saio honek ez du pena merezi, edo bertso hau ez da ona, edo adibide guztiak behar ditugu, gero transmititzeko. Autonomia handia izan dugu lanerako, normalean, dokumentazio zentroan planteatu izan diren lan lerroak, onartu egin dira, eta hori ere lanerako, errestasunak izan da, ezta? Egia da, ekonomikoki beti larri ibili garela, orain ja gutxio, baina egia da baita ere elkartea ekonomikoki oso larri egon den momentutan ere, aurre edo apustu egin dela, dokumentazio zentroak aurrera jarraitzeko. Kaixo, ongi etorriak guztiak. Azkenik, majo kostata bada ere, hementxe gaude, hemen dago ETBren bertso programa, hitzetik hortzera. Eta sortu zan 89an, oker ez banago, eta bai elkarteak, bertsozale elkarteak, garai hartan bertsolari elkartea zana oraindik ere, urte batzuk edo bolara bat bazeramakien holako eskaera bat egiten, izan ere batzuei eta elkartean oro har iruditzen zitzaigun nahiko lotsagarria zala, euskarazko telebista bat eduki eta euskarazko telebista horrek ez egitea apostu, euskal kulturan gauzarik nabarmenenetakoa zan bertsolaritzaren inguruan, ez? Hasierako apostu epel haretatik, hala ere pronostiko guztien kontra eta nahiz eta programak hasieran behintzat, telebista irizpideen arabera benetan negargarria izan, jendeak bertsoa entzun nahi zuen eta funtzionatu zuen. Orduan, askotan gertatzen dana da, gauza merke xamar bat eta ondo funtzionatzen duna, orduan hortik beste muturrera joan ginen, ez? 91an, 91 eta 11 izan zen halako boom handi bat. Boom horretan telebistak ze ikusia dauka, baina nik uste dut hori baino importanteago dela koinziditu zula telebistaz ematen genuen bertso klasea zala zale berriak egiteko modukoa, Andoni Egaña, Sarasua, Euskitze, Peña, Sebastian, eta bersoak egiteko beste modu bat eta beste zaletu berri batzuk egiteko moduko bersogintza zan. Nik uste dut telebistak bakarrik, lehengo estiloko bersolariak bakarrik izan bagenitu, ez zuela sortuko holako boomik, ezta? Oso gaztetxo, ez dakit, nik 16 urterekin edo, eta gero handik 18rekin edo, hasi nintzela Antiguoko batzar horretara joaten, Joserra Bilbaorekin askotan. Ze oroitzapen? Niretzako zan, mundu berri bat, ez? 18 urteko gaztetxo batentzat plazan hasi berri, han, Jon, Koldo, Andoni, Joserra da jente honen eztabaidak entzutea, kultur politikari buruz berbetan eta niretzako kontzeptu berria zien, esango nuke nahi piperrik ulertzen edo asko ez behintzat han gertatzen zan hartaz. Alde batetik heziketa garai bat zan, baina beste alde batetik baita bazan egotea dan ulertu ez arren, zerbait egosten ebilen toki hartan, ez? Elkartearen sortze prozesu guztia bide beretikan joan zen. Administrazioarekin oso harreman txarretan. Eta 91an ordurako ja telebistako programak eta martxan zeudela, 91an iritsi zen nolabait, jasanezinezko egoera batea. Telebistak bertsolaritza mugarik gabeko ustiapen, prozesu batera eraman nahi zuen, administrazioak bere arregik, konkretuki bere baietza eman zigun, bere laguntza ere bai, aurrera egiteko, han gogoratzen naiz, 1991ko otsailaren 2an Bilbon Nola bazkari bat egin genuen, Arregik esan zigun, 6 milioiko diru laguntza izango duzute urtero, baina profesionalizatu, heldu aurrera eta tira. Guggenheim etorri zen, danak hankaz gora joan ziren, eta ondoren gauzak bihurritzen, eta administrazioak, bere administrazio baino gehiago alderdi politikoak herri honen erakundetze prozesuan gizarte mugimentuen kontra eduki zuten jarrera berdin-berdina eduki zuten bertsozale elkartearen kontra. Sekulako beldurra ematen zigun bertsoa noiz nahi eta nola nahi jartzea telebistan, ez? Neurri batean eta ordura arte guk eske ibili ginen eta orain gertatu zen gauza paradogiko xamarra eta izan zen guk azkenean freno bat eskatu gendun eta eskatu gendun, estilo liburu bat, esateko, bueno, bertsoa neurrian, errepikatu ere ez beti, eta horrelako gauzak, ez? Elkartearentzat krisi garaiak ziren eta elkartearentzat oso erabaki zaila zen, diru iturri ona zelako, baina azkenean, bueno, gure irizpideen arabera behintzat, hori ez zan, bertsolaritzaren, adartxo bat galtzea, hori enborreko kontua zan, eta hor amore eman ezkeo luzarora kalte handia izango zela. Eta, bueno, eztabaida askoren ondoren, erabaki gendun, bolara baten bertsoik ez zala emango. Nahiago gendun hori, bertsoa noiz nahi eta nola nahi ematea baino, ez. Adierazpen askatasunak nola ez daukan mugarik. Bueno, gu Debaldeko festa hartara joan ginen egia esan dana aurretik prestatuta. Gauza diren moduan esan da, ez? Zerbait egiteko asmoarekin eta gero, behar bada zerbait baino gehiago gertatu zan, ez? Edozelan be litzake justua izango esatea, ondotik etorri zan dana programa hartan gertatutakoagatik izan zanik, ez? Nik uste dut gu be bai zerbait egitera joan ginela, ja giroa gaiztotuta egoelako, telebista zozelan instituzioek orokorrean neukien jarrera batekin ebilen ja aspaldi luzean, eta seguru asko, gure ekintzatxo hori aitzaki bat izan zan, eta, bueno, zera, edalontziarek gainezka egiteko behar eban tanta baino ez. Ordurako elkarteak erabaki hartua zeukan, administrazioak nahi zuen bidetik ez joatea. Besteak beste, estatutuak jarri genituen printzipio nagusietako bat zen kultur elkartea izatea, administrazioarekin elkarlanean, baina gure autonomiatik bilatzen genuen administrazioarekin. Eta administrazioa bilatzen zuena zen bere morroi izatea, bere sareko pieza bat gehiago izatea. Eta guk eskatzen genuena zen gurea autoantolatutako mugimendu bat zela. Ez zela administrazioaren adar bat. Eta hor konponezin horrek eraman zuen, puskak eta sakonekora. Jesus Tanatxi Michel Mariaxun, zerrenda luze betean, burutik kenduz jarri nahi nuke, zuen eskuen artean, lanean ari zeratelako, bertsozale elkartean, bertsozale elkartean. 97ko finaleko azken agurra, txapelaren eskaintza, bertsozale elkarteko langileei egitea, gauza logikoa zen niretzat. Elkartea garai zailetatik eta erabaki sendoetatik zetorren, eta erabaki sendoen horiek hemen hartu genituen, Azpeitiko Añotan, 95ean da 16an egindako bi hiru bileratan, bilera zabal xamarrak, nun zuzendaritzako jendeaz gain, beste jende mota bat ere bazegoen. Garrantzitsua izan zen garai hartan hemen hartutako erabakiak aurrera eramatea. Niretzako Añotan kontua zan zabaldu eta erabaki dezagun. Erabakitzeko gure jokalekua zein dan, zertan nahi gean, hori erabakitzeko. Krisiari adarretatik heldu eta aurrea egitea gure proiektuakin, ezta? Geure nolabait autonomia bere gain horren proiektuakin eta, bueno, ba, kostuak asumituz. Garai zailak izan zituen elkarteak, administrazioarekin tupustaldi batzuk izan genituen, 90, 11an, baina gerora ere bai, 84, 15ean, Euskal Telebistarekin harremana eten genuenean ere, ba, bueno, zailtasunetan aurkitu ginen. Hasi ginen pentsatzen elkartea bere gaina izan zitekeen ekonomikoki, eta batez ere hasi ginen pentsatzen elkartearen zabalkundea, bide onetik zijoan, ala laburtu egin behar zen, edo ekin egin behar zitzaion, eta abar. Orduan, egoera hortan, eta diru bila, eta abar, ba, zu bazoaz bidea egiten, haizeak kontratazioak egiten, baina ez daukazu astirik eta modurik eta egokierarik, ba, geratu eta aurrera begiratzeko, bueno, gu zertako ari gea, ez da? Hori, galdera hori egiteko. Eta nik uste Añota hori dela, ez? Aurrikusten genituen zutabeak finkatzea erabaki zen, alegia, ba, garrantzia ematea transmisioari, garrantzia ematea, zabalkundeari, garrantzia ematea hasi berria zen ikerkuntza asmoari, garrantzia ematea komunikazioari ere bai, eta hemen erabaki zen, adibidez, Xenpelar Dokumentazio Zentroa ez zela, apustu zoro bat, gure apustu estrategiko bat baizik, eta aurrera egin behar genuela. Hasieran bertsotan hasi berritan elkartera eta bertsolarien artean hurbilpen hori nik bizitzen nuen pixka bat, gozamenetik, baina gozamena esan nahi dut, erabakiekiko eta irizpideekiko eta arduraik genuen sentitzen, eta azkenean gehiago zan talde hortan egon, disfrutatu, jendea entzun, ikasi, ikusi, eta pixka bat, bueno, ardura gutxi izate hortatik, ba, gozatzen nituen, ba, gogoeta haiek, bilera haiek eta otordu haiek, eta ba, pixka bat, sartu berri zeran leku liluragarri bat bezala, ez? Etorkizuna antolatu zan bezala antolatzeak, transmisio lanak, sustapenak, ba, betiko jaialdi horiek, txapelketa desberdinak eta, erakargarri gertatu ziren bertsozaleentzat, baina baita bertsolari edo bertsotan aritu nahi zuen eta bertso eskoletatik zetorren jende berri horrentzat. Ate bat edo leiho bat irekitzea bezala zen, eta beren lana, eta aportazioa egiteaz gain, berentzako etorkizuna eraikitzeko modu bat ere bazan. Niretzako Araban behintzat bertso eskola eta elkartea bat ziren, ez? Umetan bertso eskolan ibili nintzen eta bakarrenetakoa nintzen, umerik ez zegoen. Eta 18 urtekin, ba, baneukan halako impulso, barruko impulso bat, bertso eskolak sortzeko eta klaseak emateko han da hemen. Eta hortarako tresna Araban elkartea zan. Eta orduan, ba, bertso eskolak sortu eta elkartean parte hartu biak bat izan ziren niretzat. Guretzat, garbi dago, ez da, hemen biltze ginenean hala zen. Mahaia, koadernoa eta boligrafoa garrantzitsuak zirela, baina maila berean ziren garrantzitsu mahaia, platera eta tenedorea. Alegia, guk, mahai inguruan eta lagun artean asko hitz egin dugu elkarteari buruz, eta elkartetik irten eta ondorengo egonaldi eta lagun arte une horiek nik uste dut, indarra eman diotela gero proiektu kulturalari. Epaile eta ibili ginenak eta antolatzaileen kontrako futbol partiduk, futbol partidu ondorenen, xapre edo bakarren bat beti izaten genuen soinu eta panderokin. Handik bai, eh? Futbolean ere hasi ginen 86an eta urtean bordoska bat egin genuen, zein baino zein baldarrago, baina harremanak lantzen. Kazetari, bersolari, bersozale, sukaldari zerbaitek biltzen gintuen eta han aritzen ginen Antzuolan. Badirudi axaleko kontua dela, baina nik uste dut azken batean gauza horiek asko batzen dituztela kolektiboak. Añotako gogoetan ateratako hiru ondorio nagusiak. Bata, elkartea Hil edo bizi zegoen garaian erabakitzen da elkartearekin aurre egitea, bazkide kanpaina bat egitea, plan ekonomiko berezi bat egitea, eta abar. Bigarren puntu bat, planteatzen da, elkarteak aurrera jarraitu behar du, eta batez ere jarraitu behar du, gerora ikerketa bidea edo Xenpelar dokumentazio zentro bezala ezagutu dugun dokumentazio bilketaren lanketa. Eta hirugarrenez esan zen, horiek guztiak egingo ditugu eta gainera bertsolaritza euskeratik nazioarteratu egingo dugu. Eta behar bada, bueno, nazioarteko esparrua ez dela guretzat funtsezkoa, baina hala ere intuitzen gendun nazioarteko esparruan batetik, funtzio bat bete genezakela. Eta bestetik, hor zer zegoen ikusi nahi gendula, azkenean gure kulturbide hau kantu inprobisatua delako, eta, bueno, nolabait esan da, genero unibertsal badalako, beste kulturetan ere eman izan dena eta ematen dena. Eta gu genero horren, bueno, adierazpide euskalduna gea, eta hor bagenuelako zer ikasi, eta baita zer erakutsi ere, eta intuitzen genuelako horixe, ezta, behar bada elkarteak ja zeukan proiektuarekin eta bidearekin nazioarteko plazan ere bageneukala zer esana eta zer konpartitua. Y lo que somos es una historia de poesía cantada al viento, un colectivo, un movimiento dando servicio a una memoria, a un pueblo viejo de poca gloria, pero de una larga experiencia. Improvisamos con la conciencia de abrir espacio a nuestra suerte en escenario de vida y muerte. Nik uste, bertsolaritza jakintza bideetan txertatzea, ez? Jakintza, hau da, dokumentazio zentroan, unibertsitatean, ikerketan, nahiko proiektuaren hasieratik datorrela, ez da? 96, 7, 8ko garai hartatik, baina behar bada 2000garren urtetik aurrera lertzen dala edo garatzen dala aro hori, ez da? Batetik nazioartera zabaltzearekin, ez, nazioarteko jardunaldiak antolatzeko idea horrekin, eta bai, bueno, ikerketa unibertsitate mailan eta gauza gehiago egitearekin, ez. 88an egon ginen Kanarietan, 98an, han ikusi genduen inprobisazioa, espainolez edo, bueno, espainolez, katalanez, egiten dan, gallegoz egiten dan inprobisazio hori. Yo sé de que ahora hay un día que es mundial del payador. Eta, bueno, pixkanaka hasi ginen ikusten gure intuizioa konfrontatzen beste errealitate batzuekin, ez? Eta egia esan, beste errealitateak ikusten dituzunean, bat, beti da jakingarria ikustea beste munduan zer daun, eta bi, bestearekiko kontrastean zurea hobeto ulertzen duzu. 2000garren urtean, bukaeran, argitaratu gendun, liburua. Nola lortu gendun, behar dan bezala esplikatzea zer dan, bertsolaritza, lortu gendun uste ez genduena, eta da munduan dagoen ahozkotasunari buruzko aldizkaririk importantenean monografiko bat bertsolaritzaz egitea. Egia esan, mundu mailako panoraman ez da harritzekoa, ondo esplikatzen baldin bazaio jendeari bertsolaritza zer dan, ze inprobisazio grado daon, ze testo maila bikaina lortzen duten bertsolariek, eta batez ere, gizartean zer nolako garrantzia hartzea lortu duen bersolaritzak, ez dago munduan honen pareko ezer. Bai, importantea da, batetik, garai hortan ja administrazioarekin harremanak gutxi gehiago normalizatuak daudelako, ez guztiz, baina gutxi gehiago bai, eta 2003an ematen dena da aurrera pauso kualitatibo bat. Batetik, demostratzen du elkarteak gai dela nazioarte mailan kolokatu eta maila hortako ekintza bat antolatzeko, baduela prestigioa nazioartera begira bere proiektu bat presentatzeko. You hear about Bertsolari, but this is Bertso sound system. Aurrera, Simba. John Myers, I am so proud to be here this evening. Horrek beste ate asko ireki zituen ondoren gaur egun arte bertsolaritzak bizi dituenak. Bueno, gure proiektuak 25 urte betetze ditu, ez? Eta, bueno, urte horietan besteak beste elkartearen eraginez gauzak asko aldatu dira, ez? Pentsa, orain dela 25, 30 urte bersolari jaio behar zan. Eta gaur egun bersotan ikasten da, ez? Amurizak begiak ireki zizkigun, baina beste ate asko ireki behar izan dugu, beste ikasgela mordo baten ateak ireki ditugu, eta gaur egun ikasturte bakoitzan 17.000 haurrek lantzen dute elkartearen bidez bertsolaritza. Zenbait herrialdetan ezinbestekoa izan da elkartearen presentzia bertso eskolak sortzerako orduan. Ez zen egongo bertso eskolarik, elkarterik izan ez balitz. Eta gaur egun bertso eskola mordo bat daude. Bai Araban, bai Nafarroan da bai Iparraldean bereziki, baina baita Bizkaian da Gipuzkoako zenbait lekutan ere. Bertso eskolak niretzako egoera, klima, giro, lagun arte magiko bat sortzen du, ez? Eta astean ordu bete gutxi xamar da, eta nik uste dut deskubrimentu handia izan dela azkenengo 10, 15 urtetan, bai berso barnetegiak eta bai berso udalekuak. Deskubrimentu handia izan dira. Niretzako aisialdia, oinarrizkoa den zutabe honi falta zitzaion erpina da, eta erpin horrek zikloa osatzen du. Bai eskolan, bai berso eskolan eta bai gure denbora librean ere, bertsolaritza aukera paregabe bezala eskaintzen duelako. 95ean, inguru hortan behintzat egin zen bertsolari gazteen topaketa bat, uste dut elkarteak dexente bultzatuta Hondarribin, eta hor gazte dexente bildu ginen, eta nik uste hortik erreskatatu gintula bertsozale elkarteak zenbait gazte, ez? Eta igual ez seguru gogoratzen, baina imaginatzen dut dei bat edo izango zela, lantalden baten parte hartzeko. Eta, nik urte bete edo egin nun Gipuzkoako elkartea, baina segituan bertsozale elkarteko ikerkuntza taldean hasi nintzen. Ikerkuntza da, nire ustez, betidanik egin izan duguna. Saio batetik irten eta nik propio eraman dudan kapritxozko gai honekin ez dugu ezer egin, eta hau betegarri eraman dudan egin ondo, eta zergatik halako han goitik kantatu dugunean ez dugu lortu jendea berotzerik, galdera horiek dira, hau da. Ikerkuntza azken batean, bersolaritzari dagokionez, bertsolagintzari dagokionez da, saiatzea ulertzen zein diren zuri hainbeste gustatzen zaizun arte horren benetako klabeak, barne klabeak. Orduan, hori egiten ez baduzu, eta ez dira axaleko kontuak, beti izaten dira uste baino sakonagoko kontuak, hori egiten ez baduzu, zuk ez badakizu, zu ez baduzu esfortzu hori, ikerketa klase horretako esfortzua ez baduzu egiten, gero, alperri da zure ezjakintasuna ingelesez jartzea. Esan nahi dut, ezjakintasuna ingelesez jarrita da ingelesezko ezjakintasuna. Gehiago luzitzen du, baina igual inutila da, ez? Alper alperrikakoa da. Azken finean ikerketa da galderak egiteko holako joera bat, ez? Eta pentsa bertsolaritza sorkuntzazko lan bat izanik, galderak sortzaileek beren buruari egin beharra dakate, nola hobetu, nola aldatu, zer aldatu, eta pixkat ikerketak egiten duena nik uste dela, igual banakako jakintza hori edo pixkat konpartitzeko aukera eman, ez? Azken finean, Amurizak berak dakiena, ez baldin bazun, liburu formatuan argitaratu, beak bakarrik jakingo zun errimategiei buruzko hori dana, edo bertsotan ikasteko teknika bat bazeola, edo Juanito Dorronsorok doinuak ez bazitun pilatu, ezingo zan konpartitu. Orduan, nik uste ikerkuntza dela izugarrizko aukera, bakoitzaren jakintza eta bakoitzak bere buruari egindako galderak eta emandako erantzunak, konpartitzeko. Eta orduan azkartu egiten dela denon makinaria, ze, elkarrekin pauso handiagoak ematen ditugula. Bertsolaritza ez da lore bat, lorontzi baten, baizik sistema ekologiko baten, eta claro, bertsozale elkarteak berak nekez hartu dezake horren ardura. Eta horrela, kontestu horretan, ulertu behar da, Mintzola sortzeko egitasmoa, ez? Mintzola da pixkat, bertsozale elkartea eta batez ere Senpelarrenetik egindako eta ikertaldea eta hori dena egindako lanari batetik segida eman eta bestetik lan hori kontestu zabalago baten jarri, Euskal Herriko Unibertsitateekin eta abar. Abiatu da, eta ez dakigu sortu zan helburu horiek lortzeko aina kemen izango duen, baina hori nik uste dut oraindik hori esateko goiz hamar dela. Hau ez da buma, ez fama, baizik urteetan barna ondo egindako lana. Azken urtetan, azken txapelketak gero eta dimentsio handiagoa hartu dute, hartzen ari dira. Elkarteak ere gero eta errekonozimentu handiagoa, leku handiagoa euskal kulturgintzan, erreferentzialtasun handiagoa. Eta, bueno, hori dena ez da doakoa, ez? Aspalditik eta urtetan landutako bide baten emaitza da. Eta badirudi, euskal kulturgintzan hain ohituta gaude beti ezintasunetik eta prekarietatetik lan egiten, badirudi arrakasta pixka bat eukitzen ari den edozer mugimenturi errezeloz begiratzen zaiola edo begiratzeko arriskua dagoela, ez. Nik uste dut bertsolaritza gaur egun eta bertsozale elkartea oso momentu eder eta interesgarri baten dagoela. Momentu eder horrek bere arriskuak ere baditula. Generazio aldaketa bat gertatu da, bai bertsogintzan eta bai elkartean bertan, eta orain asmatu behar dugu, gure dimentsio berri hortan eta gure garai berri hauei aurre egiten, orain arte bezala irizpide garbiekin eta orain arte bezala helburuak garbi izan da, ez. Txapelketa guztik, markatzen dute ziklo bat nolabait esateko elkartean, eta 2005ekoak bereziki markatu zuen, ez? Izan zian han erabaki batzuk, adibidez, belodromotik bekera salto hori egitea, gero arrakastatsu izan zen oso txapelketa, bai bertsogintza, bai bertsolaritza aldetik, eta elkartean erabaki izan oso momentu egokia zala, etorkizuna begirako ildo estrategikoa markatuko zituen gogoeta sakon bat egiteko, ez? Eta 2005an hurrengo urtean, 2006an Zarautzen egin zen gogoeta estrategiko hori 100 gehiago bazkideen artean, eta hor zehaztu ziren, elkarteantzat garrantzitsua dian hiru ardatzetan, ez? Transmisioa, sustapena eta ikerkuntza, ez? Bakoitzean ze norabide hartu erabaki izan, eta bakoitza sendotzea erabaki izan. Bertsozale elkartera sartu nintzen dokumentalista modure, holan ikusi naban oferta, eta bertsozale izan barik sartu nintzen, eta euskaria gaitxik. Flipau egin eban, 10 urte daroidaz, bertsozaletu egin naz, ez naz puntarengo bertsozale, baina bai bertsozaletu, eta euskalgintzari buruz asko ikasi dut. Orduan, elkarteaz lotura ikaragarriz egin jot, dokumentalista izetetik, ez? Azkenean elkarte honen proiektuaren muina transmisio proiektu bat da, gure lana bertsolaritza belaunaldiz belaunaldi transmititzea delako. Aldatu dena ikuspegia da, baina beti ere lan horren ondorioz, eta aldatu eta garatu egin da. Lehenago haurrak ikusten genituen bakarrik transmisioari lotuta, eta orain ohartu gara, helduak ere transmisioari lotuta daudela, eta hori da helburua. Herri guztitan bertsolaritza biziberritzea eta dagoen horietan, mantentzea, osasuntsu mantentzea. Bertsozale elkartiek sortu ebanien Xenpelar Dokumentazio Zentrue lortu eban baliabide gitxi gitxiaz bilketa sistema oso bat eratzie eta lan ikaragarriz egin zan. Gaur egun daukeun, dokumentalista modure daukeun lana, da baliabide gehiagoaz, modu digitalien gizarteratzie eta aukerak emotie bai nazioarte mailan bertsolaritzaren ondarie horitzeko, ezagutzeko. Eta horretan gabiz. 6 elkarte ari gera gaur egunean bertsolaritzaren proiektu bateratua garatzen, ez? Hala deitzen digu proiektu bateratua, 6 gaudelako Euskal Herriko Bertsozale Elkartea, Arabakoa, Bizkaikoa, Gipuzkoakoa, Nafarroakoa eta iparraldeko 3 probintzietako bertsolarien lagunak elkartea, ez? Harro esan dezakegu, proiektu bat egiten dugula eta gero oso ondo islatzen dela proiektu hortan herrialde bakoitzaren berezitasuna. Aipagarria da aldaketa eta zabalkunde handia izan arren, elkarteko baloriak edo filosofia oso ondo asimilatu ditula lantalde berriak, ez? Oso ondo transmititu dala, ez? Militantzi hoi, proiektu zabal baten parte izate hoi, eta horrek, ekarri du Sendotasun bat elkartea baita ere, eta alde hortatik izan daiteke elkartea sendo daola. Bueno, bertsolaritzaren bizipenak nun zauzenetik begiratute oso ezberdina dire, eta elkartien bardina. Dokumentazio aldetik guk ikusten duen elkartien edo elkarte kultural honetan lan je, da, bueno, dinamismo ikaragarriz daule. Jente gaztie dau itzalien, bai, ideak datoz etengabe, eta hori dan hori, bai bilketa aldetik edo bai gizarteratze aldetik iharri eitzen da gure lanien, beste artxiboekin edo bibliotekekin alderatuz. Bai, lan asko dau, bizi-bizi da, eta interesantia. Bestetik kezka bat ere sortzen du, lantalde handiagoa izateak baliabide ekonomiko gehiago eskatzen ditu, kudeaketa arazoak ere gero eta gehiago dira, eta horrek ekarri dezake nolabait elkarte batek behar duen askatasuna edo erabakiak hartzeko, mugatuago izatea, ez? Dependentzi ekonomiko handiagoa dulako, edo kudeaketa arazo horiek berak itotzen dutelako, ez? Baina, bueno, momentuz behintzat ondo asmatu da hoi kudeatzen eta alde positiboekin gelditzen gea, elkartean sendotasunakin, proiektuak egunero berriak sortzen ari dira ildo guztitan, eta oso ondo uztartzen gainera elkarrekin. Une hauetan nik esango nuke elkartea dagoela sekulako lan erritmoaren menpe eta gurpil handi batean sartuta, pentsatzeko asti gutxiegirekin eta hori konpondu beharko litzateke, ez. Baino, batetik, soldatapeko edo soldata jasotzen duen jende mordo bat sekula baino gehiago lanean, nola hezkuntza arautukoak ala elkarteko egiturakoak, eta borondatezko lanea datozenak ere jende pila izugarria. Nik uste dut, gerora begira hori dala mimatu beharrekoa. Bi oreka, bat borondatezko lanea datorrena eta soldata baten truke datorrenaren artekoa, eta horiek ere borondatezko lanea etortzen direla, kontuan izan da, eta bestea sortzailea eta bertsozalearen arteko oreka. Nik uste, bertsoa komunikatzeko formula sinple badala, oso geruza ezberdinetan adierazten dana, ezta? Hasi geruza informalenetik, kuadrillan gozatzeko bide bat izatetik, txapelketa baten geruzarik formalenaraino, ezta? Nik bertsolaritzaren etorkizuna irudikatzen dut geruza desberdin horietan, bertsoa funtzionatzen. Goitik hasten baldin bagea, ezta, eliteko bertsogintza bat, hedabideak, eskolak eta bar. Baina bereziki iruditzen zait, geruzarik popularrena edo geruzarik herrikoena eta taldekoena izango dela etorkizuneko bertsogintza osasuntsu baten giltzarri. Hori dela oinarria eta horrek elikatzen duela gero nazio mailako bertsogintza, ez. Iruditzen zait, horretara goazela eta horretara jo behar dugula, ez da? Tokian tokiko mugimendu bezala bertso mugimendu hau artikulatzetik, alde batetik bertsogintzan, bertsolarien zeregin moduan, eta bestetik mugimendu zabalago bezala bertsoa zainduko duen, gizarte erakunde batekin, ez, bertsozale elkartea ardatz dala. Nik uste bertsozale elkarteak, harrigarri asmatu zuela bere garaian etorkizuneko ildoak ondo markatzen. Eta harrigarrizko perspektiba izan zutela lan hori egin zuen jendeak. Eta bertsogintzaren eta bertsozale elkartearen, azertu nagusiena bere buruarengan sinistea izan dela. Eta bere jardun hortan sinistea. Tendentzien gainetik, independiente izatea, erakundeekiko, alderdi politikoekiko, joera sozialekiko, eta artistikoki ere beren burua, beren jardunean sinistu dutela bertsolariek, eta ez dutela konplejurik izan, garaikide izateko eta tradizional izateko era berean erroak sendo izan dituztela eta burua zabal, ez?